Diotenez, gabonetan, ikazkin misteriotsu bat basotik irteten omen da, haurtxoei opariak banatzeko. Personaia bitxi eta harrigarri hau etxe guztietara heltzen da, baita ezkutuenera ere. Gutxi dakite zein den, eta inork ez non bizi den. Aspaldian ezken nuen honen negulatzi pasa. Elurra mara-mara. Ibaia ere izostuta dago. Antxe ezagutu nuen urte hartan bezalaxe. Negua etorri aurretik hasi zen guztia. Udazkenean, herria bere seme kutxunen ari harrera egiteko prestatzen ari zela. Munduan zehar ibili ostean, zientifiko jakintzu hura herrira bueltan zetorren. Zidor madarikatu hau! Aita, zezan dauri! Jaiko maitea basurdeak! Kontu zaitatxo! Egon lasai, mare! Baina zini montre da hori! Ni barkatu jona! Behondeizula itxu-itxuan ia tiro egin dizut eta urrenguan kontu handiago zibili gero! Aze kotxea! Azkar ibiltzen alda! Azkar, mundu zibilizatuan bai. Ea, lagundi guzu. Hala! Guardabarrosa erdi askatuta dago. Bai, xelebrea. Ze, auto apurtu nahi aldidazu. Baina, zama jaitxita errazagoa litzateke. Ez okurritu ukitzea ere! Baina... Ez oso balio handikoa da! Ba, orduan jauna, aia kuidau! Geldi hortxe! Hemen ez da inor mugituko autoa lokazetik atera arte! Txatzen badu... Bai, noski! Eman! Eta itorren buzgarria iruditzen, mutiko, por cierto, ni Don Fernando Saraitzukoa naiz, jaioterrira datorren zientifikoa. Eta hau, nire alaba, Mari. Kaixo. Esandakoak esanda, gubagoaz. Kontxo, alkatean bihar etortzekoa zela esan zuen, ba? Ah, erriko eskorrek badute bai ukitu primitibo berezia. Zarata atera beharra, Antxe. Barkatu aitona, etzinen malo egongo. Zu iritsi arte bai, eta nondi zatu zain berando. Zara ikasten aritu naiz aitona. Bai, seguru. Benetan, eskolan geratu naiz ikasten, eta gero onako bidean oso kotxe dotorea ikusi dut. Tira, ez hasin imasiatzen gero. Egia da, aitona. Zientifikoa zen, bihar etortzekoa zena. Kotxe horiek azkarrak direnez, bezperan heldu da. Tal, ze itxura du, eh? Ikusgarria da. Beltz beltza eta gainera... Zientifikoak, Antxe, zientifikoak, ez kotxea. Goie polita fai, baina ez dute zertarako balio. Zientifikoek? Ez pa, Antxe, kotxeek, automobilek. Ba, Don Fernando oso genio biziko gizona da. Eta oso alaba polita du, irrifarrere egin dit. Zergatik zatoz lokatzez blai? Kotxea ez aurrera ez atzera geratu zaie, eta lokatzetatik ateratzen lagundu diet. Esan dizut ba, traste horiek ez dute zertarako balio. Zer da hau baina, harimarik ez da irten guri harrera egitera, hau da hau eskertxarreko jendea mori. Lastima kotxeko adarra ez tabilen bestela, lotxagarria da gero, herri honek ikasiko du bain nin hor nahi zen, guazen, autoa ikuluan gordeko dugu.
Honezkero baduk lotara joateko ordua. Eh? Zer duko ni baina? Bainatu? Bihar ere bainatuko gaituk zea. Ez ez bat, Tomas, sinezkaitza dela dio. Ah, beno, eta zer? Zer, zer. Zer, zer, zer. Leioan ardia dagoela esan diak, oi! Ez aldakizue isilik egoten, buloso parea. Ikusten, Tomas, ez sinezkoa duk. Arrazoia duk, bai, euria hasi duk. Demonio, argia zakok eta benito, saraitzuko enetxean argia piztuta zakok. Kostxo, orain hartan eninduan konturatu ba. Ez natu aiz. Hogeita mar urtean inorreztuk urbizi, alkaterio txekin beharko zioako. Akaso laporrak izango ditu. Bai. Zeiru ditzen zaik benito. Bat datorrek, dei dizan jogun agenteari lehen bailen. Agineko mina, igual ziok, guazemak alkataren gana orain txe. Zaintabindeika urduotan. Nire loa eteteko arrazoia neurria neurrikoa izatea espero dut bastelanik, Facundo Lasak, gure herriko alkate txitgorenak ez dut onartu. Itzaldi dik orain ez, Facundo, leioan argia zagoketa. Leioan argia dagoela? Zer da hori, esaldi ezkutukoren bat, eo? Zareitzutarren itxien argia dagoela. Ez zintu arkirik egon, utxik dagota, ez daba sutea izango, kerik ikusi alduzu. Gurendik ez, baina pentsatzen jarraitzen baduzu. Burua hasiko zaizukea darizula. Egon, egon pixka batean guazen arira, zein solairutan ikusi duzu argia. Lehenengoan, Facundo. Horixe, bigarrengoan. Ez du, emesedez, lehenengoan, ala bigarrengoan. Ordu otan eskala basolairu baten gora beran sesioan hasiko. Bagoaz ala ez. Ez da izango. Esan dizugu. Nortzu zarete zuen! Eten zua eta bot arma hori segituan! Ni Facundo asan aiz alkate jona! Errenditu zaitez, inguratuta zaudeta, inguratuta! Zualtzar alkatea! Zaldi da zu paparrean daramadan aginte xingola ikusiala! Lapurrak zinetela uste nuen! Jaitxizazu eskupeta mesedez eta zuren hortasuna azaldu iguzu! Zein demontrezara zu eta zertzabiltza etxe honetan! Saraitzuko Don Fernando nauzueba eta iraingarria deritzotzueko reindik jabetu ez izana! Don Fernando, tere jauna izan ere, pijama jantzita ez duzu ba zientifiko planta handurik, eh? Zientifikoa beti zientifiko pijama jantzita bada ere! Baina izu, zue zantzinen ba, bihar eltzekoa! Hau, marka gero, ongi etorrik eskaini ez eta gainera gau ez esnatu egin behar! Nik biharko prestatu dut ba, ongi etorri? Ni omen aiz gero bat ere enteratzen ez dena! Ez zaitez bak ezkatu, ongi etorri berdu askoa eskainiko dizuguta, hankasartze guztiek dute konponbide. Zeo korritu otezaio orain joni. Pregoilariari deitu, eta erri guztia esnaraziko dut, ortu erti badu ondo iruditze altzaizu. Ez dakit ba, gaueko orduotan eta bizilagun guztiak honezkero lotan direla. Hoiek aitzakiak baino ez dira, zu jantzi zaitez eta gu karrera egingo dizugu. Zegingo diogula? Arrera, ongi etorria. Etiro kartu gaituta. Norbi gera da dira ideia berari otu zaiola zuek biok lekuko. Zer! Oh, ez tarritzeko hemen dikaldekin izan atenak burutik jota daude! Zagartatzen da horbean! Aitona! Aitona! Begiratze iskan bila dagoen herrian! Kontxo, Don Fernandoren ongi etorria izango da. Oita marurte badira, herria utzi eta irira joan zela. Eta orain zientifiko bihurtuta itzuli da. Alaba ere, ekarri duela esan duzu, ez da? Emaztearen heriotzak saminduta edukiko du orain dikizona. Oh, Marik ere ez aldu amari. Don Francisco medikuak esan zidan gaitza arraroietako batek eraman zuela bere ama. Mari gaixoa, zepena. Kira, aita bentsan bizi du. Danik berriz zuzaitu, taitona. Bai, oixe. Eta hemen nik agintzen dudanez, segi oera, bihar goizde iki behar baituzu errepartoa egiteko. Herriko guztilagun maiteok, biziki estimatzen dizuet zuen alkate honen deiari erantzun izana eskerrik asko. Zuzo azkalek antoieraino, eta nik deitutakoan, etorri nik deitutakoan. Hemen gaude eta nola alde egingo dut pan berriro sartzeko. Ongi etorri eta juz egin behar da. Txero petralau. Biharko espero genuena den, hata gaur heldu zaigu. Zientifikoen ateraldi xelebre horietako bat noski, olako xeak baitira. Hau jota zako.
hemen txedugu Don Fernando Dugarri eta Saraitzukoa. Alkatea, obe alderantz bai, esaterakoan iruitu zai bai, Saraitzu eta Dugarrikoa. Zinez unkitutanago era honetako ekitaldietara ohituta egon arren. Urte askoan kanpoan ibili ostean itzuli naiz eta helburu handi batekin itzuli gainera. Hori da hori, horrek oroitarri bat merezi du eta baita guk egin ere. Zer da hori? Izan ere, zure umetako argazki bat baino ezkenuen eta horrela segipea. Ongi eta hori. Francisco Burgara izerriko sendagilea. Ez duzu meritu makala! Eta hau nire semea da, Martin. Ongi etorri, Don Fernando, niretzat ore handia da. Bai, bai, mutiko orean eurea da. Gabon, ni Martin naiz, medikuaren semea, bihar etorriko altzara eskolara. Bai, ez uste dut, aitakala esan ditu. Andereñoari ondoan jartzeko esango diot, ala eguna eramangarriago egingo zaizu, ikusiko duzu, nirekin primera pasako duzu. Ikusten aitatxo hunkitu eginda. Txalo bat Don Fernandoren zat, gure errikide ospetsuaren zat. Zorio, hartuko duela denak esnatu tagero. Eta ze, san oroitarri honetaz, itzik ere ez dut. Lehen esaten ari nintzei zuenez, zuen bizimodua goitik bera datuko dituen zerbait egitera itzuli naiz zerrira. Hori duko dira. Nire neuk burututako asmatizuna da, eta neuk jaio nintzen herriari eskaintzea pentsatu dut. Bihar, ongi baderitzo zue, atsegin ez azalduko dizuet guztian. Ordurarte, gabon guztioi! Itzik gabe nago, bat ere itzik gabe! Ba, itzik gabe egoteko ez zara oso isilik egoten! Areto bat beharko dut egitasmoa herritarrei azaltzeko! Presaka bazabitza tabernan egin beharko dugu! Itxaruterik baduzu, Facundo Lasa alkatearen herriko itzaldi aretoan egin alizango dugu! Itxaron diozu, noiz arte? Oh, pare bat urte, ez gara egiten hasi orain diketa! Bihar goizeko amarretan tabernan orduan! Jauzikanoa, pozik narama, ego haizeak. Egunon! Egunon, Aie! Antxoni, non da bilgau jendea? Oraindiko ean, Bart oso berandu erretiratu ginen Don Fernando zientifikoaren ongietorria zelata. Ah, eta zueren orazoaz malet hartuta, erritik alde egin behar duzu? Ez, seme, ez, nora joango naiz ba, ni urteokin. Alkateak Don Fernandoren zerbitzari izateko eskatu. Itxura batean gauza asko egiteko intentzioarekin omen dator. Etxekoak ordea besteek egitea nahiago. Gainera oso alaba polita duela esan didate. Usasunez hau xamarra, baina oso polita. Bai, oso neska polita da. Ea, alproja hartu zaskia zoaz ogia partitzera. Eta ez inori utxiko brantzak biharko. Eta goraintziak aitona da. Bai, emango dizkiot. Inoiz ezer izan ez duenak, ezer ere ez du galtzean. Aurrera, aurrera egiten du beti, ez dut lekurik tristuraren zan. Ate guziak baitaude zabalik, baikor garen ontzat. Ikusten, Mari, ezin ditut une batez bakarrik utzi. Egunon, neskatila zuen ikaskide berria izango da. Aurrez aipatu dizuedan Saraitzuko jaunaren alaba da eta Mari du izena. Gaurko zeseri hementxe. Angieren eserlekuan, beti bezala berandu baitator. Kaixo, Mari, polita, gogoratzen hauzu, Martin naiz medikuaren semea eta eskolako lehena naiz gainera. Egunon, andereño. Ara, egunen batean arratsaldeon esan beharko diguzu martxa honetan. Mari, hauxe da, Anje. Ezagutzen dugu, elkar. Gelako baboa da. Tira, Anje, eser zaitez, mesedez. Behingoz gaurko ikasaiarekin hasi behar duguta. Benetan ezagutzen altzaitu. Bai. Eta nondik, ba? Ba, oso historio luzea da. Gostuko ditut historioa. Bai, konturatu nahiz, bai, bai.
Bizilagun maiteo, berriro elkartu garen ez, ostera aurkeztu nahi dizuet, Don Fernando saraitzukoa. Mil esker, alkate jauna, baina astean behin aurkeztu eta nahikoa izango da. Ederki ba, asgaitezen azalpenarekin. Hauxe da nire asmakizuna, turbina du izena eta uraren indarra energia elektriko bihurtzen du. Ikusgarria! Zer dela esan du, Benito? Ba, turbina bat! Ah, jakina, turbina bat. Eta zertarako balio du? Turbina honek ibaiko jauziek duten indarra energia elektriko bihurtuko du. Eta gero elektrarietan zehar, herriko etxe guztietara helduko da! Pikaina, Arazo txiki bat badago ordea. Ibaiaren gaiberako malda ez da guk beharrainakoa, beraz, ibaia zabaldu eta ibaibide berri bat eraiki beharko dio. Zer esan egizu horrekin? Ibaiaren ertzak urak hartu beharko ditu goialdean. Baina zer diozu, handaudeta? Lurerik ederrenak, erlauntzak eta erle gehienak ere. Erle ziztrin batzuen gatiko nelako aukerari ies egiten utzi behar aldio zuen. Bai, Don Fernando, baina izan ere ez dia oso sendagarri mesedegarria da, eta ez dakipan... Eta hanen ordainetan eskuratuko ditugun erosotasun eta bantailak! Nazioko alkate guztiak zure inbiriatan izango dira, egunkari guztietan aterako zara, zentrale hidroelektrikoa egitea nola bururatu zitaizun azalduz, oso mesedegarria izango da. Behar bada, Don Fernando, karrazoi izango du, zentral elektrikoarekin aranguztia guri begira izango da. Aranguztia baino ez? Horana esan aldot, baita baliara osoa ere. Baliara handiozu? Eskualdea, nazioa, mundu guztia gure inbiriatan argi dago beraz noiz hasiko gara. Haze alkatea daukagun. Bai, hori dagoeneko kaskua bero-bero eginean zago. Barkaidazu, Don Fernando jauna, baina gauza bat ez dut oraindik ongi ulertu. Eta gainerako herritarrek ere garbi ez dutela iruditzen zai. Ongi esan duzu bai, Don Fernando naiz ni, eta zu berriz? Oroimen eskaza duzu nonbait, ikaskina naiz, eta bala ulertzen ez dudan zerbait. Zer ez duzu ba ulertzen? Ba zergatik aldatu behar dugun ibaiaren ibilbidea, gu guztiok baino askoz lehenagotik handa. Aurrera pena datik, gau ez argia eta neguan berotasuna izatearen truke. Aurrera pena diozu? Lehen ere etorri ziren baso zainaiek arbolak mostera, eta arkerak indako uoldeak herria txiki-txiki eginda utzi zuen. Baso zain kaskailo batzu nire moduko zientifikoarekin alderatzea ere. Haiek eta zuk ez duzuen natura errespetatzen. Barkaiguzu aitona, baina jarraitu beharrean gaude ipuinoiek ilobentzat gordeitzazu. Jakizu ba, nire iloba guraso biak aldu zituela uolde hartan. Berrogeita bi. Eta orain zu, Anje, egizu ariketa hau. Ni? Anje zeu zara horrendik, ez da ala? Bai, Angereño. Isilik! Ipini ez upar dela ardiei! Ipurdiak ez beteta! Martin, nahikoa da! Zure asmakizun horrek zorigaitza baino ez digu ekarriko. Tira, tira, zorigaitza ez noski ez da, Don Fernando. Ulertzekoa da ikazkina berogailu elektrikoen kontra egotea. Ez dugu zertan egunek moztu beharko, ez da ikatzik erosi beharko ere. Sekula santan, honen alanean astea izango da, alan egurako berogailu elektriko berriak prest izango dituzuen. Anje, mesetez, etzazu aldegin, etzaiezu jara monik egin. Beste batzuetan zuk ere barre egin oiduzu honelakoetan. Abai, ba oraingoan ez dit bat ere graziarik egin. Anje, begiratu ondo ea poltsikoetan kakarrasto gehiago. Aitona? Aitona! Baina ze egiten duzu zu kalean orduotan. Eskolan egon beharko zenuke ez, da? Ba, bai, baina ez aidazu aitona, zerbait gertatzen aldaba. Oraingo zezan, je. Baina zientifiko hori oso handiputza da. Eta ez du natura errespetatzen. Bolada txarra da torti dula iruditzen zai. Eta zu berriz, itzultzaitez eskolana. Obe... Eskatuta zaude aitona. Bai ba, Don Fernandoren asmakizunaren kontra, neure interes propioagatik nagoela uste dute denek, ikazkina naizelako. Gaur arratsaldean, zentrale hidroelektriko santu hori zebilten denek ahoan. Geure baliabideekin bizi izanaz, arro egonaiz ni beti.
Ikatza egin izan dut denok bero egoteko eta sekula ezer zuntzitu beharri gabe. Aitona! Aitona! Eta txondorra? Zergatik ez dugu aurten txondorrik egiten? Ai, Anje, Anje, ez duzu zuk maltzurkeriari. Aurten bi urtetik ez dugu txondorrik egin. Eta orduan, esan nondik ateratzen dugu nik egunero herrira jaisten dudan ikatza. Ba, orain bi negu egin genuen txondorretik, ikatzapur bat soberan badugulako. Aitona, boazen ideia bat etorri zek, txondor bat egingo dugu. Aurten bai, gu ikazkinok oraindik ere baliagarri garela erakutsiko diegu denei. Anje, ara niz hartuta nago. Zu, ez, nitazari naiz, Aitona. Erakutsi da zu txondorra nola egiten den. Oso lan gogorra da ordea, Anje. Zu oraindik mutik oskorra zara, enborra karriatzeko. Gainera txondorrako zo argizkutzu bat ira, kontu handiz ibili behar da. Ta ibiliko naiz, Aitona mesedez txondorra txatu behar dugu. Aiton zarra animatu nahian? Nala? Nire gatik ari naiz. Agak bakanago kokatu behar dira. Naitari ez urestatu behar alda, hainbesteko saliak. Ez duzu bat pentsatuko lur saliak kapritxoz ondatu behar ditu da nik, ez da? Zuk esan zenuen ez? Badakit nik zer esan nuen eta orain lanean jarraitu nahiko nuke. Hori da jenu? Genioa? Horrek beste izemari, edukazio eskasa. Baiara guztiko herriak ere kultza honen inbiriatan egongo dira. Hala espero dut, gaztetxon. Ez dago eskubide. Zergatik joan daiteke Martinara gora, ta gaineroko oke. Zuritzaile eta pelota hutsa delako. Inbidia diozu, izan ere berak zentrala nolare ikitzen duten ikusteko aukera baitu. Inbidia nik zikoitzorri. Aitona, horra zabiltza. Etorri, etorri hau ikustera. Hau guztia behar aldugu. Behin dena, eta lana ugari gainera. Ederki, Anje, aurrena oinarria osatuko duten zutabeak ipini behar ditugu, etxearen egitura baliz bezalaz. Sendoa ezpala azkarrago edo beranduago erori egingo baita. Gero zuti jarritako enborrekin estaliko dugu mendi baten itxura hartuz. Eta ben guztia osto eta lurrarekin estalitakoan, txondorra listo dago. Kaixo, ikazkinak, zer da horko hori? Zuri etzaizu batera asola. Anje, mesedez, lanerako tresna tira. Guzti hoiekin egiten da, zuk etxeko tximinian daukazun ikatza. Oiek, aspaldiko kontuak dira. Orain zentrala egonda ikatza egin behar alduzu. Bai ba, eta nahi baduzu segikorrika denei kontatzera, zuk besterik egiten ez dakizuta. Angoian lanean hasi dira dagoeneko, herritar guztiak bertaraino joaten ari dira ikustera, eta gian zuk ere ikusi nahiko zenuela. Ez dut denborarik alferri galduko ura nola azten den ikusten, Martin. Iloba eta biok askoz gauza garrantzitsuagoak ditugu orain esku artean. Ez zara ba honetaz arituko. Ba, hain zuzen, honetaz ari nintzen. Eta orain barkai guzu, baina egur bila joan behar dugu. Ikusten, urak turbina mugiaraziko du eta horrela sortuko da, gero elektrarien bidez etxik guztietara eramango dugun korronte elektrikoa. Kontu zibili gero, aioiek ukitzea oso arriskutsua baita. Deskargak eman ditzake, ez ezkatu ordea pasako zizuta. Don Fernando, aizu, ikazkinaren etxolatik nator. Txondor bat egiteko asmoa dute, basora joan dira oraintxe egur bila. Txondor bat? Denbora alferri galtzeko gogoa badute gero? Ederki, Martin, segi erne, urrun helduko zarata! Ez du ba benetan alde egingo. Eta nola funtzionatzen du traste horre? Zerbait larria gertatzen da alkatea dardarka dago. Ez keskatu, gizajoa unkituta egongo da. Bai, txondor ederra, Aitona. Txikia da, baina itxura polita du, bai. Zera baldakizu, bihar Don Fernandok eskolara etorri behar du. Akaso zue guztiek urtegien lanean ipintzeko? Zentralari buruz hitz egitera omen dator. Zaude lasai ordea, eh? Urte bete beharko luke niko mentzitzeko. Eta ez da orduan ere, Aitona.
Eta Martinek marraztu duen hau, uraren indarra elektrizitate bihurtuko duen urtegia da. Gero, elektrarien zehar garraiatuko da herriko etxeetara heltzeko. Hala, neguko gau hotz eta luzeetan, beroa eta argia izango duzue! Bai, nik ere urtegi horri nahiko abeldur badiot. Kaixo, Aitona, zer modu? Izan ere, ba... Epa, Anje, etorri ona, zera aurkeztuko dizut. Beno... Basoko lagun zar bat naiz, eta zure txondor berria ikustera, etorri naiz. Ta nola jakinduzu egiten ari ginela? Ba, egi esan, zera... Ba, txoritxo batek esan zidan. Martin, seguru, itzontzi horri esango dizkiot nik esan beharrekoak. Martin, bai, bai, horixe. Eta orain mundu guztiak jakingo du. Beno, ez da horren besterako zeme. Tira, utzi egingo zaituzten lana franko duzu eta. Hala, bai kriselu polita. Aspaldikoa da gainera, mendian gaua oso iluna izaten da, eta inor mendian galtzen denean, kriseluaren argitasunak nire etxolarako bidea erakusten dio. Eta beti piztuta egote alda. Bai, hoxe, beti egoten da piztuta. Itzul zaitez aurki basoko laguna. Ikusiko duzu, txondor bikaina egingo dugu. Seguru. Ia, ni banoa negurako prestaketak egiten hasi behar dut. Ate joka datoreta negua. Zein da bizar zuriko gizon zintzo hori? Berak esan dizuta, basoko nire laguntzar bat, Anje. Ta zergatik ez didazu sekula berari buruz ezer esan? Ara, zuk ere ez didazu inoizaren galderarik egin. Nola galdetuko nizun, ba ezagutzen espanuen? Ez aldizut inoiz kontatu ikaskina dela. Ba, txondorarekin laguna altzigun. Tira, aztazu hori eta kontatu zer modu zientifikoarekin. Ba, gaur goizean etorri da eskolara. Eta? Turbina nola dabilen azaldu digu, asmakizuna gure mesederako dela, oso arro egon beharko genukeela. Ja, ja. Eta zentralaren aurka, kaskarinak baino ez daudela esan du. Kontxo, kaskarina bakarrik, eta zuek ze erantzun diozue. Ba, egia esan, ez errez, inorkeztu ez zertxore esan, Aitona. Ez errez, isili geratu zarete? Eta zer egingo nuen banik. Jakina, txalo egitea baino ez zaizu falta izan. Zuek ere helduak bezalaxe. Aitona, ideia bat bururatu zait. Zergatik etzara zu eskolara etortzen txondorari buruz hitz egitera. Zer? Zu ez zaude burutik zano. Nien aiz irakaslea, ikasketarik ere ez dut. Nik lanean baino ez dakit, lanean. Txikitatik ez dut besterik egin. Aitona, entzun, inork ez dakizuk baino gehiago arbola eta txondorrei buruz. Ez, Anje, tabernako kontu bera errepikatuko litzateke. Aurrek ere, bere interesak defendatzen dabilen Aitona ikusiko lukete. Baita, zera ere, zure azalpenak ezagututa, baso eta ibaiak begirunez erabiltzeko gogo biziz atera baie. Ez dakipa, Anje, andereño ados badago? Hoxe baietz, Aitona. Alaxe ezagutu nuen, Anje, bere txondorrarekin txoratuta. Ibaiko lanak ordea oso azkar zihoazen, eta berak ezin jakin zer zetorkio. Beste kontu batzu zebiltzan buruan, jirabiraka. Mari. Anje, zorionak, behingoz eskolaran gara izeldu zara. Aizu ikazkin ez hasi mariren bila egaur ez da etorriko. Zuk zote dakizu. Bazuk baino gehiago, aita herriko medikua etxera joan zaio bisitan. Oean baitago oso gaixo. Mesedez, aurrak, gaur Anjeren Aitonak ikatza egiteko txondorra nola egiten den azalduko digu. Alaxe da, nire Aitona aurkeztuko dizuet ikazkina da. Ba, oinarriko zutabeak gero enborrez inguratzen dira erabat. Aha, beraz basoa erabat txikituko duzu ez da? Guk ez dugu arbolarik mozten ikatza egiteko. Behealdeko adarra paino ez ditugu behar izaten. Eta gero zer egiten duzue? Ba ondoren osto lur eta buztinaz ondo ez tali. Ta ikatza hortik ateratzen da? Bai horixe barruan sua piztu behar da. Eta enborrak egozia ala ikatza sortzen da. Ba, zentrala asko zandiagoa da ordea. Txondor batek herri guztiaren zataina ikatzen maldezake. Herri guztiaren zat? Bai, bai, orain arte bezala, xe. Bai, Anje, nik geruzta okerrago ikusten dut. Kaixo, Aitona, tira, ni banoa zeregin ugari dut eta... Zer duzu zeme? Ez errez. Horren gaizki arituak. Ez, bai zera, oso dotore jardun duzu. Orduan, zergatik zaude horren goibel. Ba, tristura eman dit mari bertan ez egotea.
Hori alda. Tira, goazen etxera. Eta zergatik estaba etorri Mari? Antionik dioenez, amaren gaixotasun berbera omen du Marik ere. Oinez ibiltzean nekatzen den esan aldizu? Izkilarak igotzeko laguntza behar omen du? Gaxoari begietan pinportarik aterez bazaio zikira. Ba begiei buruz ez dite zertxo ere esan. Oso garantzitsua da begietan pinporta horiek dituen jakitea. Dimondre, ikaitza gain gainean dugu. Eskerrak alere, etxetik hurbil gauden. Ireki atea, mesede. Ange, ondo txodakizu Don Fernando ze tenorekoa den. Garantzitsua da, baina... Konpromezu larrian ipiniko nauzu. Mesede, zantioni. Tira, tira, minutu bat eta kitxo, eh? Mil esker, antioni. Mari, ezera etorri naiz, ba, alegia beno, ze modu zauden jakin nahi nuen. Ba, un xamar nago, baina pasako zait, sendakileak esan ditatxe den hartzeko eta... Ze putzua! Mekasuen, nik pentsatu dut ba, eskolara etortzerik ez duzune ez laguntza beharko duzula, eta erakutsi begiak, ondo zabaldu eta begiratu. Garai ederrean zatoz ikazkina laguntzeko ni naiz nahikoa eta proposena, Mari zure aitak jaikita zabiltzala jakiten badu. Nolatan dago hori hemen zurekin? Tira, Ange, gelako lehena denez laguntzeko egokiena bere izango dela uste du aitak, horrexegatik dago hemen nirekin. Ez zaitez tuntu naizan, horrek ze lagunduko zaitu ba. Mari, mesedez. Ez zaitez aserretu, Ange, Mari nekatuta dago, gaixoa. Aitonak esan bezala begietan pinporta beltzak ditu. Hori ona ala txarra ote da. Auskalo, nik ez dakit, hoiek zure aitonaren kontuak dira. Ba, nik uste dut, Martinen aurpegia ikusteak jarri duela ondo ezik. Don Fernando, sartzen utzi zaitu dala jakiten badu zutan jarriko da. Ate uste lau! Ezten zaitez hortik, aguro, zoaz lehen bailen. Ha, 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 ea horrein zen duzu da! Baina, ze demontre zabiltzazu nire etxean! Ba, ara, ni etorri nahi jauna. Zertarako, ez daba izango nire alaba ikusteko, nire alabak zabaldu aldizu gure etxeko atea, alaba izan alda! Ez hori xei, jauna. Ba, orduan Antxoni izango zen horrek aitu behar dizkit. Ez, pa, izan ere, ara, Don Fernando, nik zurekin hitz egin nahi nuen zera, ba, zentralari buruz. Hoixe, zentral hidroelektrikoaz, eta Aitona eta biok egiten ari garen txondorrari buruz hitz egin nahi. Bai, Aitona egoskorra tokatu zeizu gero, baldaki berakona etorri zarenik. Ez. Orain konturatzen naiz, demonioa, orain badakit bai zertera etorri zaren. Baldakizu. Nola ez zote naiz lehen jabetu. Txondor horretan narratz egin arte etzara konturatu, zuk benetan gure zentrale hidroelektrikoan lan egin nahi duzunaz. Ze? Losoi mutiko ulertzekoa da, ez duzu nahi zure aitona konen berri izaterik. Ez zaitez kezkatu bihar bertan hasiko zara, eta ez hasi orain eskerrak ematen. Demontre, ikusi bezain pronto alguazilari deitu eta salaketa ipintzeko puntxuan egonaiz. Eta orain zer, zentraleko lanean hasteko prest! Tira, gabon, gazte! Ederra egin dut orain. Jek eskatzen hasia nintzen orduan ezkero. Mari ikustera joan zara, ez da? Bai, Aitona, oso ahultago. Nolatan zenekien? Ea, esaidazu, begiek ikusi aldizkiozu? Bai, noski, Aitona. Eta pinportarik baduen ikusterik izan duzu? Begiak puntu beltzez josita dauzka, hori seinale txarra alda. Ona ez behintzat. Baina badut beste gauza bate. Pinporta gehiago ere baldu. Ez, pinportarik ez, baina bapatean Don Fernando agertu da eta... Ez idazu bizon horren izenik ere aipatu, mesedez. Aitona, oso oker jokatu dut ordea, oso oker. Zona! Oker kuanto, Ange, oker! Ez okurritu gero, ezer esan gabe berriro aldegin, eta gau ez blai eginda itzultu. Aitona, entzun, Don Fernando! Gaukoz nahikoa da, Ange! Zutondoan lehortu, eta segi lotara, biarregun latza izango data. Ikusten! Eskuzkoa gau mugitzea nahikoa izango da urakaitaren batean zela jauek itoteko. Dena prestago jada, alkate jauna! Uh!
Egunon, zure etxetik nator, Don Fernando. Eta, zer moduz dago ene alaba? Zure alaba gero eta okerrago dago. Zure emazte zenaren gaixotasuna ote duen. Hori zinezkoa da, nire alaban eskatila osasuntsua da, beste zerbait izango da. Entzuidazu, Don Fernando. Hemen gure herrian ezingo dugu zure alaba sendatu. Nahikoa da, zure gaitasun ez da azaldu nahian altzabiltza! Horrekin eskatila, espezialista batengana eramango baduzu, bai. Iritik orain alde egiten badut, nire egitasmo guztiak gelditu beharko dut. Erretolika hoiek utzi eta egizuta juzeure lana, doktore! Baina, zure alaba zari garata. Ez, ba, zure gabezi ez ari gara zure gaitasun ezaz! Ez zidatzu esan zentralak hortarainoko presa duenik. Presa? Hamabost urte borrokalene asmakizuna gauzatu alizateko, eta orain arrakasta esku eskura dudanean, demdena utzi eta porrot egitean nahi alduzu! Ah, ez da pentsatu ere! Zer, Anje? Maarikin bueltaka? Bai, Aitona. Geroz eta okerrago dagoela, dio andereñoa. Entzuidazu, Anje. Agian egongo da Maariri laguntzeko modu bat. Basoko lagunak eta bio bakarrik ezagutzen ditugun uretako landare batzuk badira. Landari hoiekin akaso sendatuko dela ustetugu. Hori bai, azkar ibili behar dugu. Bestela zukarra asko areagotuko zaioet. Eta esan, non topa ditzaket? Uretako landare hoietara heltzeko gaztea izan behar da, eta urpekari trebea gainera. Entzun arretaz, oso garrantzitsua baita, Maarik landare gorri hoiek horitu aurretik hartu beharko ditu. Bestela sendatzeko almen guztia galdu, eta ez diote bat ere mesederik egingo. Nine uzaharregia naiz jada urpean murgiltzeko, zuk bai ordea lortuko zenuke. Ederki, tanon daude? Ibaia jarraituz mendian gora egin ezkero, zingira garden bat aurkituko duzu. Anje, zu berriro ere, badakizu ezin duzula Maari ikusi. Sendatzera nator, Antoni, denbora gutxi geratzen zaio. Guk ezin dugu ba ezertxo ere egin, Anje, izugarri sentitzen dut. Emaiozu hau, uretako belarrak dira, eta sukarra areagotu aurretik hartu behar ditu. Eta zuk, nolatan dakizu Maarik sukarra duenik? Aitonak esan dit, Maariren gaitza horrelakoa omen dela, eta uretako belarra hauek ekartzeko esan dit. Aitonak esan dizu belarra hauek emateko? Bai, eta kolorez aldatu aurretik gainera. Ai, ondo da, emaizkidazu, baina Don Fernandori txintik ere ez esan gero, eh? Ziur orduan uretako landareak ez zirela kolorez aldatu. Ez ba, Aitona, ontzian sartu nituenak bintzatez, gainera oso pasadizo xelebrea gertatu zait. Zingiratik bueltan nentorrela, ibaian behera korrika eta presaka, arbola baten sustraiarekin estrapuzu egin, eta lurrera jauzi naiz ziplo. Eta algak erori altzaizkizu. Ez baina ia, ontziak ies egin dit, sekulako garrasia egin dut, eta bapatean ontz bat azaldu da. Atzaparekin ontzia airean hartu, eta belar gainean utzi du goxo-goxo, ikaragarria izan da. Ontz zahar hori ez nadabil oraindik beraz. Artzazu horian, je, gaur ongi merezia duzuta. Maari sendatuko dela uste duzu? Seguru, maitasun ekintzek den-dena sendatzen dute. Aitona! Agur! Gero arte, Aitona. Bai, eta lasa ibili, nik jarraituko dut txondorrarekin. Aitona, badut zuri esateko gauza garrantzitsu bat. Gero ere esango didazu, bestela berandu helduko zara eskolara. Agur, Anje. Ez, Aitona, entzuidazu! Baldarna migero, eta zazpana aztu, Anje! Ondo da, agur, Aitona. Kaixo, egun hon, Martin. Ze, gaur esaltzuaz eskolara? Handik nator, aizu txondorrak ikatzik emango duela uste alduzu. Bai, noski, ikusiko duzu. Ba, mantxo xamar da bilitxuraz, ez da? Jakina, hemen espaita bil zentralean aina jende lanean. Gainera, anjerentzako lana ere bikoiztu eginda, aurrena zentralean eta gero txondorrean, ez da harritzeko eskolara joateko astirik gabe ibiltzea. Zer? Ez zidazu esan ezertxo ere etzenekienik. Nik pentsatzen nuen honezkero ilobak esango zizula zentralian lanean hasi dela. Benetan ari zara, zen, eh? Aizu, nik ez dizute ezertxo ere esan, eh? Hobe duzu berari zuzenean galdetzea. Nik kuadernoa ekartzera etorri naiz atzeratutako lanak egin ditzan, agur. Nola liteke, Anje, zentralean?
Ikusten, ene alaba alai eta irripartzu esnatu da gaixotasuna etorri bezala xe joan zaio. Harrigarria izan da benetan. Amak izan dako miastenia berbera jota zegoela uste nuen. Mariren sendabideak ez du esplikaziorik miraria izan da. Bakitio burua uste hori, eta orain prestagaitezen ikuskizun kilikagarri bak ikusteko. Nien aiz bat ere fidatzen. Ez zaitezte eskorrak izan guztia kontrolpean du. Alkate jauna, ez idazu hori esan ba, kakalarria jotana gota. Antxo ni, ekarri alduzu botila agin. Eta bezala, mil esker, eskerrik asko. Da ekin dizaregun irekira ekitaldiari guztia prestago, Don Fernando, tori botila. Bizilagun maiteok, gaurko urratxanekin aurrera bidean murgilduko gara. Egun hon, Aitona. Ai, egun hon, Antxoni. Ui, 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 zerbait gertatu altzaizu? Koi belnago, Anje urtegien lanean ari da. Ez da zuk uste duzuna ordea, zaudela, zain nik azalduko dizut. Azaldu, Antxoni, zer baina, oso argi dago. Nik bestela uste arren, nire hilobak bera konfiantza handiagoa du zientifiko horrengan, nigan baino. Entzuidazu jarretaz, arratsale batean Anje etxera etorri zen Madriden begiak ikustera. Don Fernandok bertan harrapatu zuen eta zentralean lan egin nahi zuela pentsatu zuen. Lana eskaini zion eta Anjek onartu egin zuen gusalatu ez eta Mari salbatzearen. Zuri zergatik azaldu ez dizun ez dut ulertzen ordea. Anje gaxoa, egunak daramatza zerbait kontatu nahian. Bere bilanoa. Zoaz bai, Aitona, zoaz aguro. Antxe ibiliko da elektrariak ipintzen. Mil esker, Antxoni. Ez horregatik. Aitona? Aitona! Aizu, Aitona! Hau ez da zuk uste duzuna, eh? Antxonik azaldu dit, hau da egunotan behin eta berriz esan aizen idana, ez da? Hemendik aurrera kasu egingo dizut, Antxe! Anje, etzazu negarrik egin. Aitonak ez beste guzti ez egiten urtegian noiz zabaldu behar zuten. Ez behar mingarria izan da, Anje, ezin izan da ezertxo ere egin. Ez, Antxoni, ez, uretara jauzi egin behar nuen, Aitona salbatzeko. Orduan zuzeu ere hito egingo zinen, Anje. Madarikatuak urtegi eta zentralea. Oh, etzazu horretan gehiago pentsatu. Aitonak etzintuzke sufritzen ikusi nahi. Egi esan gizon bikaina zen. Munduko gizonik onena. Halaxe da bai, Anje, gizonik onena. Begira, Anje, elurra hasi du. Ikusiko duzu. Gabonak laizter etorriko dira eta Olentzerok seguru eskatutako opari guztiak ekarriko dizkigu. Aitonak eta biok elkarrekin idazten genion eskutitza Olentzerori. Ba, ziur nago aurten eskutitza idazten diozunean, Olentzero sekula baino eskuzabalagoa izango dela zurekin. Benetan, Antxoni? Jakina, izan ere berak menditon torretik den dena. Urrek nara jamate, inora ere, eraman gabe. Inora ere, eraman gabe. Negarra baretzen denean, ez dut itzala ikusiko, ez dut itzala ikusiko. Sortzen duena argia baino, argiari zo, argiari zo, argiari zo. Kontxo, kontxo, ez gutiz ba, gabonak urrundira oraindik ba. Ea ba. Ikatza eskatzen du, sakukada ikatz, Anjerena izan behar. Mako zuen. Ez bira horik bota gero ikazkin. Izan ere txondorra erori egin baitzait eta Aitonaren laguntzarik gabe ez dakit nola altxatu. Eta zuze moduz, Mari. Primeran zuri eta zure Aitonari esker, Antxonik dendena kontatu dit. Aizuta, izugarri sentitzen dut zure Aitonarena. Zure bila ibili naiz, baina aspaldian herrira jaitsi etzaren ez da.
Aizu, eta esaidazu nola funtzionatzen du honek. Benetan nahi alduzu azaltzea. Bai, noski, baina aurrena kontaidazu non topatu zenituen urpeko landaren miragarriaiek. Nahi baduzu, guazen biok eta lekua erakutsiko dizut. Hemen txera, heldu gara. Zingira magikoa da, ez da? Bai, ura mugitzean baino ez da lakua benetan ikusten. Sekretu hau aitona kontatu zidan niri. Lakuaren ondoan azten dira sendatu zaituzten algak. Ikusi nahi dituzu? Baina ondoan badaude ezingo ditugu hemendik ikusi. Ez, behera jetxi behar. Guazen! Iiia! Egin salto, Mari! Zerotu egin altzara irten zaite zuretatik izuzko egingo zara? Ura epela dago. Mendiaren bihotz bihotzetik irtatzen denez goxo-goxoa da. Lasai, Mari! Egin salto beldurri gabe! Ederki aurrok, gaur mendi inguruko gauzak bilduko ditugu. Harriak, lorak, kostoak, gero ekarritakoaren arabera puntuak eta igoko dizuet. Erne, animaliak ez dira gauzak, bikoteka joan gozarete. Esate baterako, zumari joan zaitu. Nirekin etor daiteke, zientziatan larri nabil eta bere laguntza ondo. Ala da, anje, horregatik zu Martinekin. Martinekin? Ederki aurrak, gainerako bikoteak egin ditzagon. Ha, ha, badakitze! Ez zitzaizun bak kabia hartzea bururatuko, ez da? Honekin baietz amar puntu eskurak. Kabia kentzen badiozu, txoria hotzak hilko da ordea. Martin, arbolan gora igo behar. Kabia ez hartzeko, Martin! Zuk hartzeko asmoa baduzu berandu zabiltza ikazkin. Aizu, Martin txotxolo, kabi hori bakian usteko esan dizut! Ba, ze uste duzu, basoa zurea dela, ala. Ibeia harrapatu dute, pa. Gertatu da hemen. Ezer esan dereño. Ungiol zaude ontsi, utzi pakean. Ange, mesedez, etzaitez horren arroa izan. Eskerrak eman beharko zenizkioke, Martini. Zer? Jakina ba, bizia salbatu dizu. Ta zuzeote dakizu. Garbi asko ikusi dut uretatik nola atera zaituen. Lasai, ez du inolako garrantzirik. Zuk uretatik atera nauzula, negazotin kari zinen laguntza esketa. Erortzerakoan buruan kolpe hartu duela uste dut eta. Zer? Dena ondo gogoan dut. Zergatik ez duzu kabiarena kontatzen? Zer kabi? Ongi da, enuen kontatzeko asmorik, baina ala nahi baduzu. Ara, handiek, kabiak endu nahi zion txori bati. Nik benda berriz esan diot ezetz eta ezetz, baina zuzenean arbolara igo, torduan irristegin eta erori da ibaira. Gazurra galanta! Asmatzen ari da! Beno, egia esan ez da asmaketa. Hori segertatu zen, baina aurrez nik esan nion berari, ez berak niri, eta... Mesedez, ustazu, Anje, nire ustez nahikoa entzun dugu jada. Martin, zure ausardia oso arro gaude den denok. Ez da aurrak? Mari, zuk ez duzu basin iztuko. Mesedez, Anje, ez duzu zertan gezurretan jarraitu beharrik ezin da beti onena izan. Zorionak, Martin! Ederki aurrak, bide batez inork ikusi alduan je, ibaikoaz geroztik ez da eskolara etorri. Eta gogoratu, badakizue gaizki idatzitako gutunek haserre ipintzen dutela Olentzero. Kontuz idatzi gero! Jainko maitea, Daniel, bizikleta esez idatzi duzu! Alferrik zabiltza, bizikleta niri ekarriko dit! Ea, beste bat ere, oparia gainezka. Beno, egia esan lan pixka bat egitea, mesede garri da, gorputza epeltzeko zikera. Purtzirto, gogoan dut urte hartan sekula ez bezalako hotza egin zuela. Eta jakina, herritarrak denak ospozik zeuden berogailu elektriko berri haieki. Hey!
Ez, oraindik ez diogu lagundu behar. Olentzarok ez dio berari ekarri, gogai karri jarri zaite eta utzi egin dio. Giristaka dabil! Oh, ez ditik atzik ekarri. Bai ikatzak ukara ederra! Ze ekarri dizu olentzerok, Anje? Olentzerok! Ba, egia esan txondorarekin lanpetu egibili naiz oparietan pentsatzeko. Ikuste alduzue ordea, zakuka da ikatz puska hau lortu dut. Ze, ikatza atera zitekeen, bai ala ez. Ikatza berak atera duela sinestarazi die denei. Gainerako umeak engainatu ditu, olentzero gutxietxi eta mini gehien ematen didana, gezurra esan du. Enuenik horrelakorik espero, Anjeren gandik. Blai, don Fernando, larritzen hasi naiz, otzan diegia egiten du. Da ze axolario, otza bada, are hobeto! Etxeak epeleta goxe egotea da garrantzitsua nik aurrikusi bezala. Hauxe da aurrera bidea, alkate jauna. Ba, nik ez dakit zer esan urtetan ez dugu honen besteko otzik ezagutu. Ba, ez idaztu txorakeriarik esan, eta orain uz nazazu gauza ugari egin behar dut eta ministeritzara idatzi bat igorri behar dieten esmakizuna aurpegiratzeko. Don Fernando! Don Fernando, Anjek sekulako zakuka da ikatz eskuratu du. Hon egin diezaiola ba beharko duta, hotzan dia egiten du eta bero gailu elektrikorik abeb! Ba, zure alaba Mari pozpozik dago. Pozik zerekin baina? Ikatzarekin, jolasten hasi da eta narratxe eginda bukatu du. Ikusiko duzu, baietz etxera atzeko atetik sartu zuke zarrapatzeko. Mari, baina zertzabiltza! Berogatiek funtzionatuko ez dute ba, ibaia izoztu eginda ura ez da bide eta horrexegatik ez dago korronte elektrikonik. Baina, zuk sekula ez zenigun esan hau gertazitekeni. Baina zede montre nahi duzu azaltzea, zera ura korritzen ez badu korronterik ez dagoela itzak berak esaten duta. Duda, zalantzak dituela, garai edernean ikusi nire belarriak, izoztuta dauzkat. Bestela ere ez dituzuzuk belarriak askorako erabiltzen. Jesus, eta zer egin behar dugu orain? Etxeak helatzen ari dira, berogailuak ez dabiltza, eta inork ez du ez segur ez zikatzik. Haizu, nik aurrez esan nuen hau asmakizun bat zela, eta asmakizunak frogatu egin behar izaten direla, eta honek ez du utxe egin. Ez, hemen abarmen ibaiak utxe egin du, izoztu egin baita. Egoera oso oso larria da, basora joan beharko genuke Urbila. Bai, garai ederrean. Iriko osaba izabeeko paritu dizkidak. Jokatuko nuke aranguztian inork ez dituela onelako patin dotoreak. Manoa! Ekaixo, Mari! Ikusi dituzu nire patinak? Bizkorrena naiz! Ez dizu inbiliarik ematen ikazki! Anje salbatu zenuen da ibaira erori zenean? Lagundu! Ito egingo naiz! Ea, Martin! Zergatik ez duzu orain zeure burua salbatzen? Ea, esan deno! Batiran ezazu, Anje, galderan zizizan zen, ni erori nintzen ibaira eta Anjek salbatu ninduen! Zira nuata! Anje, karrote!
Aguro, Martin, aldatu erropa horiek, blai eginda zaudeta. Sendagilearen semea izanagatik, ez zara gaixotzetik libratuko. Zuk ere baduzu aldatzeko premia, ala ikaskinek ez duzu eotzik sentitzen. Baina zer gertatu da hemen? Beno, baina, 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 baterako egurra baino enuen ordea. Ta orain zer. Ideia bat bururatu zait, zergatik ez diogu Angeri ikatza eskatzen. Zuen semea, bekez aldizuete esan, Angek zakukada ikatza tera omen zuen txondorretik. Bai hori xe, egia da, nik neuk ikusi nuen zure alaba Mari, narratx eginda aurreko batean. Ez da pentsatu ere, nire lanikonena, nire asmakizuna baztertu aldi bateko hotz bola da honegatik, ipaia ez da negu osoan izoztuta egongo, gainera nire zentralak ezin izan badu, ze uste duzue, zakukada bat ikatz lortu du ben aurrak lortuko duela herri osoa epeltzea! Aizue, ez dakitze pasaden, baina ni naiz erruduna. Lasai, laguntza eske gatoz, Antxe. Nire laguntza eske? Zentrala ez tabil, eta inork ez daukagu ez zogurra zikatzik, zuk ez beste inork gazte, ikatz gehiago egin beharko duzu. Aitona monasko ondo ezik daute, eta euskalo otzoldi honek noiz arte iraungo duen. Bai, ederki, baina ni... Badakitze pentsatzen duzun eta arrazoi duzu. Inork ez genuen zure aitonaren alde egin, orain aldiz herriak behartzaitu. Aitona, konprenituko zuen? Mm-hmm. Ondo da. Eta orain zer ez dakitik atxe egiten, ba, bua, zergatik ez ote dietegia esan. Hauze falta genuen, Martin, ez azu ez zer esan. Izugarri sentitzen du. Zer esan duzu? Izugarri sentitzen dudala esan dut, barkamena eskatzera etorri nahi zan, je. Hau ez usteko azu barkamen eske. Gainera, jakizu inolako laguntzarik behar baduzu, ni pres nauzula edo zertarako. Laguntza beharrean banago, ba. Ez dut uste ordea zuk ezer egin aldezakezunik. Sekulakoan kasartzea egin dut, katramila ederrean sartu naiz arroputza izateagatik. Inor arroputza izan bada, ni naiz horretan maixu. Tira ba, lagunak orduan, Antxe. Bai, lagunak. Agur. Iseilu hori, basoko lagunarena da, ikaskin jauna! Aizu, egon! Hontza data! Arte demonio hauek! Hemen! Nola demontre topatu nauzu? Kriseloaren argiagatik. Gero itzein du diagu gubiok, ta zer behar duzu gaztetxo? Ba, txondorrarekin nabil. Ja, zakukara ikazpolita atera zenuela entzundupa. Bai, beno, gauza da, herrian jendea gaixotzen hasi dela, eta txondor bat egiteko eskatu didate. Erki, egizu ba. Zu ikazkina zara, lagundu. Txondorra egiten laguntzeko diozu, eta zer dela ta lagundu behar zaitut nik, eh? Ba, aitonaren lagun mina zinelako, ez dala? Egia da lagun mina ginen, bai. Zuk ez duzu nire laguntzari behar ordea, ikatza egiten bai baitakizu. Tira, segizu, etxera itzul zaitez elurrak bidea eskutatu baino lehen, txikito. Ez ba, badakizu ezin dio dala lagundu. Eskertxarreko zikoitzalena! Lasai, Don Fernando, hotza eta gusearen ondorioa baino ez da. Beraien aldein beste ginetan gero, elurtea baretzean bagoa zementik betiko! Zer gertatu da hemen, Antoni? Badakizuan, je herrikoak aserre xamar daude Don Fernandorekin. Banik aste honetan, ezin egingo dizuten kargurik, txondorrean lanean nabileta. Ez zaitezke eskatu ez dago partitzeko ezerreta, zuk segizu txondorrarekin. Ikatza egitea lortzen baduzu, herria salbatuko duzu, eta hori da orain garrantzizkoen.
Kaixo, Anje, txondor bat egiten ari zara guztiontzat. Ea lortzen duzun, oso harronago zutaz. Bana bil, baina ez dakitongi irtengo den. Irtengo ez daba ongi, aurrekoan lortu zenuen animo. Aitak ez du uste lortuko duzunik, ni ordea erabat komentzitutanago. Eta orain banua, agur. Hau alda zure txondorra. Bai, hauxe da txondorra. Ez du ba oso itxura katolikorik. Badakit, izan ere nik ez... Bani oso okerrezpanago bat egin omen zenuen. Herri guztiari sinestarazi nion ikatzanik lortutakoa zela. Egia etzela esan nahi duzu? Ez pa, olentzeroren oparia izan zen eta gezurra esan nien. Orain denak nire ikatzaren zai daude, baina ez dut uste gauza izango. Lezioa ikasi duzu behintzat, gezurrak ez dakarrela gauza honik alegia. Eta orain ze asmo duzu? Ez dakit, aitona hemen banu txondorra egiteko gauza izango nintzateke. Aitonak ez zitzun sekula ametituko, herritar guztiak gezurrarekin horrela engainatzea. Gizon zintzua zen zure aitona. Badakit, baina orain txondorra altxatzen lagunduko zidan. Ez, inork ezin zaitu lagundu, zu konpondu beharreko hauzia da. Izatekotan, olentzer hori idatzi eta barkamena eskazi nizaioke, benetan damututa bazaude, akaso irten bideren bat topatuko du. Agur ba, sorte hon. Denbora gehiago behar du. Ez zindugu gehiago itxaron ordea. Orduak pasa ala jendea gaixotzen ari da herrian. Ez dugu berotzeko aukerarik, ez da otorduak prestatzeko ere. Esan ez zalduzu amaitu, seme? Ez du txondorra amaitu eta ez dut amaituko. Sekula ez baitu txondorrik egin. Ikatzakuka da olentzeroko paritu zidan. Egurra nahi baduzu ez? Zer diozu, txikito? Sekula santan ikusi dudan txondorri bikainena data. Bazkamena eskatu nahi dizut, inongo unibertsitatean ikasi ezin daitekeen lezioa erakutsi didazu. Zorionak, herria salbatzea lortu duzu. Aizu, Don Fernando, zaude! Don Fernando, turizaku hau eta hartzazu zuk ere beharra nahikaz! Ez, ezin dut onartu! Tira, hartzeko ba! Nire aitonak herriko etxe guztiak berotzeko ikatza egingo zuken! Etxe guzti guztiak, baita zurea ere! Hora, gure ikazkin txikira! Halaxe ezagutu nuen, Anje. Badakizue, inoiz mendian zabiltzatela txondor zaharren bat topatzen baduzue, arretaz begiratu, agian inguruan kriseiluren bat edota ontzen bat ikusiko duzue eganda. Haizue, gainera orain digestizue deneburua orkestu, ni olentzero nahi, bero, abiatu gaitezen, gaur gauean makina bat opari banatu behar dituguta. Arre, astotxo! Bai, gabon gaua da, gabon gaua! Bat aukeratu eta jarraitu neure gogoa beti ongitu zaindu norberaren gan norberak akintzen baitu norberak bere bidea errespetatu
Bidean pasa ditut hainbat zalantza, baina beti jakin dut nire norantza. Bereizten ditut lorea eta arantza, nik mugitzen dut nire aize horrantza. Argi nirekiko, argi lagunekiko,